Gaur goizean, Frantzisko Aita Santuak audientzia berezia izan du Vatikanon. Bereziki Lekeitioko Alberto López Brasaola margolariaren senide eta lagunentzat. Zergatik, ane? Begira, Manu, kontua da Alberto López Brasaola Lekeitioko margolariak Frantzisko Aita Santuaren erretratua zuela egina, eta bere bizilagun senide Ibonek promesa egin ziola. Nik lortuko dizut Aita Santuarekin elkarrizketa margolana aurrez aurre emateko. Baina ez da lan erreza, nonbait audientzia bat lortzea, aurrez aurreko elkarrizketa bat lortzea, martxoa margolaria hil egin zen, bere ametsa bete gabe, baina... Beraz, hil ondoren bada ere, lortu bere kuadroa Aita Santuaren eskuetara iristea. Ibonek sareetan laguntza eskatu zuen, eta miraria gertatu da. Gaur goizean joan dira, Aita Santuaren gara, Erromara, margolariaren senideak eta Ibon berare bai. Ibon Perez, Erroma, Ibon, kaixo egunon. Kaixo, egunon. Nago Erroman edo laino artean ez tegin nagoen. Ez hau de, ametxetan bezala ez? Bai, emozionatuta, orain momentu honetan Vatikanako prentza kabinetiaren bulegoan nago. Bai. Negar baten hasi gara familikoak eta sindikuak eta ona gonbidatu digute, Juan Pablo Bigarrenaren heriotza iragarri zuten bulegoan beraiekin egotera. Eta benetan, ez dakit, tratamendu bipa eman digute, beste ate batetik esartu digute, eta benetan, harrituta gaude, eta nik ez dute eraitik hau zinesten. Egitea gutatzen nahi zinean, bai? Kontratuko naiz. Bueno, zuk Alberto López Brasaolari agindu zenion bere kuadroa helduko zela Aita Santuaren eskuetara eta iritsi da. Gustatu zaio Aita Santuari kuadroa? Aita Santua harrituta geratu da kuadroa ikusitakoan, izan du kuadro hortan pentsatzen agertzen dela bere erretratuan, bere seguritatekuak guardaespaldasak edo kuadroa bere alakendu diote, atentzio leitu die eta ekarri kuadroa ez dut ondo ikusita, esanez, eta gero txistoso egon da bera, nire lehenguzinak izaskunek mismos eskatu dizkio, esan dio, no, txeka, que tengo los dientes sucios, bai, oso gertuko izan da bera, eta... Aita Santua. Bai, oso gizon hundila, esan digu errezatzeko, beragatik errezatzeko, ez dago gizona ondo, askotan jankotu egiten dugu era, eta gizakia dela konturatu behar gara. Eta gero, gaur, Argentinan revoluzio eguna da, jai eguna da, eta nik mate bedarak eraman dizkiot, esan dite, esto sí que rico, esto sí que quiero, eta bai, emozionatu egin da, bera horrekin. Bera emozionatuta, eta zuek ere, bai, jakina, zue batez ere oso emozionatuta, lortu zuelako Albertoren kuadroa Aita Santuari ematea. Dik, hogin dala bi urte manionari kuadroa gona alduko zela, gara hartan bera bizirik zegoen, da batxera emozionatuta joan zen, dira Ibonen zer esan diran kuadroa Vatikan eramango dula, eta nik bakeston papelua izan nuen buruan, banekiolako jakin, zela gauza erreza izango. Santiago eta Roma mugitu nituen, ezetzen eman nuen azkenik, eta orain martxoaren amarrean izen, da martxoaren amarrean tweet bat jarri nuen, tweeta viralizatu egin zen, da tweet hori viralizatuta, Vatikan amarekin, hainbat gutun bidaltzen ibili naiz, eskuz iratzita, bai. Da azkenian milagro eginda. Beraz, Twitter izan da zure salbatzailea? Twitter izan da salbatzailea eta irakurri dizkidatena, bai. 72.000 interakzio izan zituen Twitteronek, da bertan erantzun zidatenen artean, jende ona izan da, eta jende jatorra, da horiek laundu diatu bai. Eta horri esker lortu duzu. Egia alda bihotzeko aldizkari batean ikusitako argazkian inspiratutako margolana dela? Bai, Albertoren hildakoaren alargunak Teresak pronto aldizkari irakurtzen du, eta honek Albertoak horri batek edu zion, aldizkari honi, horri hartan, tituloz da zekarrean, Aita Santuak ez dula uste, denbora asko iraungo duenik bere karguan edo, eta bere ikustu egin zitzaion, gara hartan jenteak ezun askorik sinisten Aita Santu horregan, eta bergen margotu egin zuen, berari ondo jausten omen zitzaiola eta bai, kuadroa egin zuen berak, Aita Santuaren momenturik eta bat zuenean. Bai, Aita Santua eserita geri da, eskua oparean edo du, ezta, eta bai, nahiko triste bezala dago. Bai, Aita Santua pentsakor dagoan esarrita, eta berari gustatu zitzaion, orain kasualitatez Aita Santua ez dago sondo, eta familikoak eta guk esan dugu gure artean, igual kuadronetako Aita Santuak honi bizitza realekuari indarak eman dizkiola
aurrera jarraitzeko esan ez edo, bai. Kuadroa zer da, undia da, Ibon? Kuadroak metro bat eta piku dauzka, eta ni benetan kontratu naiz, kuadro bat bidaltzea zein nekezatzea zein zaila den, benetan. Pentsatzen nun, ez dakit, adibidez, Gernika, Madrid eraman zutenean gutxiago kostau zitzaielaku, baino, sekuloakoak bizizan ditugu kuadroa Vatikanoa heltzeko. Bai. Ez duzu ez zuek zebok eraman? Aurrez bidali duzu? Bai, guke Ilka Zabalak, Prado museoarekin lan egiten duen nire lagunak paperatu zuen kuadroa, egazkin bitartez bidali genuen, ona engeren emenetzien heldu zen, guatzo arratsaldean, antza, Vatikanoko Aita Santuaren lugalan dagoia da, gutu bat jarri diota Aita Santuari, bertan egiteko jentegatik eta eskatuaz, eta bai, Vatikanoko Aita Santuaren lugalaren gainean dago kuadroa bera. Zeintzuk joan zarete, senideak zeintzuk? Joan gara Teresa Goienetxea Larguna, 81 bat urtekoa, Izaskun López, Brasaola, Goienetxea, Albertoren alabi izandakoa, eta Izaskunen gizona, Joseba Eskurtza, Sabinas, nire duzua, eta ni negu. Bai. Bueno, pena da, zuk agindu zenion Albertori kuadroa, Aita Santuaren kuadroari, helaraziko zeniola Aita Santuari, pena da, Alberto hiltzela, martxoan hiltzela, ez du ikusterik izan, baina bueno, behintzat, agindu zeniona betetzeko modua izan duzue. Itzei guzu pixkat Alberto López Brasaolari, sortzez Kantabriara, lekeition bizi izan dakoa, ez da? Ba, ibila lekeitera berez, oso gizon izila, esan behar zuen, esaten zuen, Sokrates edo Descartes bezalako filosofo bat, begi berdeak zeuzkan, gizon onna, naturala, eta sekula sartzen ez zen horietakoa. Batian hori egin zen, ni kanpoan nengoen, haren niri eriotzak niri azaratuta atrapatu zidan, eta nire reakzioa txiokatzea izan zen, nika trinkete, legeiteko trinkete eta berdan ezagutu nuen kafeak artea hartuaz, bere azken urteetan, zenaizetan nire lenguzinaren egite izan ikarekin ez daukan zaturik, eta bai, badagoen tokian behar bada, hile egin behar izan du kuadroa ona heldu dadin. Ugatzo gauza bitxi bat gertatu zitzaigun, haren emaztea argazki bat atera genion, eta nire emaztea, bere emaztea eta nire gertzen den argazkian, eta hartzetiko lako aurra antzeko bat dauka, igual efektu optiko izango da, baina guretzako hori, Alberto litzateke bai. Asko margotzen zuen, Albertok? Alberto asko margotzen zuen, lekeiteko parizaiak, Bizkaiko parizaiak eta margotzen zituen, eta bere azken aldian, motibu katolikoak eta bai. Bueno, historia berezi da unkigarria, Ibon. Sekula astuko ez duzuna. Mila esker gurekin partekatzeagatik, Erromatik zuzenean. Eta muixu bana, Alberto... Ezuen partez, da Aita Santuaren betein kasi bat dukazu. Niri behin katu dilan parain Euskal Herri guztien. Euskal Herri oso jabein kalduta geratu da. Hoi da. Eskarrik asko, bezalkada bat, aio. Gero ordi, bai.